Berrobe milioi euro baino gehiagoko zigor eskaerari aurre egin beharko diote Iñaki Errazkinek, Gipuzkoako ingurumen diputatu oiak, eta inoa intxaurran Gipuzkoako ondakinen kontxortzioko lehen dakari Errauste plantaren proiektua gelditzeagatik. eaj EAJak eta PSEek osatzen duten Gipuzkoako ondakinen patzurkoko batzarra jarri usalaketa. Eskatu du, bi politikariek euren gainar ditzatela proiektua gelditzeak eragindako kalte ekonomikoak. Erraskinen eta etxaurrandietaren ustez, aurreko legaldiko kudeaketaren aurkako mendeku pertsonala dago, zigorrezkaeraren atzean. Baina baita mehatxua ere, eta ikusarazi naia zer ondorio izan ditzaketen azpiegitura handien aurkako erabaki politikoek. Hori ikusirik presio soziala egin beharra azpimaratu dute bie. Eta publikoa eta jakinikoa da gu erraustegien proiektu narkako ginela, Baina kontratoria etetien arrazoi nagozea beste bazan, hori horregun ere, gu ez ginen plan gintza aldatzea, gu ez genuen fortza hori. Nolait, arrazu tekniko bat zume genik jarri nitu, da hartu genuen. Eta ez genuen beste irabaki hartu plangintza horren aurkazi juenik. Mm -hmm. De etxo, egin genuen urratz hortan, e, espazio hori gutxe galditzen zen, nolait, plangintza hortan, eta batzar negozietan ez datzeko, eta horra behira ikusteko zen izango zen, ondak inen kudeaketan zare egokien. Mm -hmm. Bezaten genuen zen, unmen, udalak aldaketa bat egiten nahi die, e, e, berziklapen mailak, eta ikusi da mezela, aldaketa hondi gertatzen ari dira eta beraz horri e, dagokigon azpigitura sarea ber dugu eta guk konsortzioen ardura izan da horren erabakiek hartzea ez. Erabakia guk ez genuen hartu, guk bakarrik ez genuen hartu. Udalen ordezkariek hartu zitu, hartu zuten erabakia baina bueno, aurpegia edo irudia izan ginen, ez? Eta mendeko pertsonala batetik badago, baina bestetik e, nik uste dut abixua, ez? Hemendik aurrera mehatxua edo abixu hori. Hemendik aurrera horrelako azpiedetura, horrelako negozioak ez ikutu eta jarraitu kudeatzen e, eta autoskundeen baitzak e, albidetzen badute eta aldundia berriro ere beste aldaketarik edo badago ba, kudeatu dezakezu, eh? baina horrelako azpigeturak eta ikutu gabe. Piska bat bi, bi horiek ustartzen dira, ez? Eh? mehatxua eta eta mendekua. Udaletako ordezkariak, ordu nogeita piko udal ordezkariren kontrako salaketa bat jarri beharko luket eta horrek ba, hain herrialde txikian ba, piztuko luke olako aserrea, ez? Eh? Ta hori ere neurtu egiten dute, guri eh, salaketa jarrita helburua eh, lortzen dute, ba, mendekua batetik eta gero mehatxua bestetik, urrengo legin zaldietarako, eta ez dute hain bestelako aserrea pizten, ba, ogeita piko herri eta kordezkariak ez dituzten lako hau Beraiek berriro e, nolabait 2000 eta maostin e, jatxekan e, lortzen duenin, egiten duena da, baleo gabe uste, segun hori, berreskuratu eta lehen gobea egin berrin, e, gelditu ezin zan hori, eta mm -hmm. bea izan bertzun hori, hori ez du egiten, mm -hmm porque orduan kalte enpresa guelta beharko dituzkete eta beraz guri eh, akusatzen gaituen hori erlitzake ongo. Baina, klaro, orduan egin eh, lukete lehentzuan azpikitura. Behaik kostiente die gaur egun lehenko azpigitura hori ere ez larago kile behaien ere. Eta beraz egiten duen duena kontratu berri bat. Kontratu berri bat, nuko jartzen ditugun arrazoiek e, eren bat gain zaula, eta bidien ontzitekela oen digitea gehiago egiteaz, baldin eta gipuzko hobeto oh egiten jarretzen baldin badugu, berziklapenan aldetik. Orduan, e, kau, ez batek ezin du funtzionatu, bueno, erdi, erdi mailan funtzionatuko da, ez ez, bala, nominal baten funtzionan behar du, optimo baten egin alizateko. Eta kau, orti bera gaizten bali da, problema sortzen da. Eta baiak egiten duetan ordu, nolabait, eta hau oh, esati nire bat entrestitea baina aprobetsa gure erabakile gelditzena, kontratu berri bat egiteko eta arraustegi txikillo bat egiteko. Mm -hmm. Guk geldituz bagenu, ze ingo zuten, aspiritura berdine. Mm -hmm. da, gero nola konpontzen da hori. Kanpote zaborra karrita, mm -hmm. jende izan ez, ba, igual, berzik latxiz da komeniz, zeka, beste la aspiritura hau, irurun milioi euro bali dituna, ba, ezin da, ondo, ezin du ondo funtzen hau, beraz, zer, mesu man gure, urdun egiten dutena da, bueno, e, a ber, txikillo dugu, ze, ez da, ja, datuek behar izaten dute, eta gero, klau, beste problema da, Eta jarraitzen badugu ondo egiten, zer? Hemendi mm -hmm. Hemen di zer? Orduan, claro, hor or, or da markena jogatzen da, ze bestela, e, buru baldin bada, gipuzkoen e, erritarrak gero eta gehiago bertzek latzeko, ez daukena zentzu da, zu prognosis bat egitea, hain zuzen ere, hemendiken amarra urtea, ondakin gehiago sortuko dugun. Ze biztan legeio, ez da horrek usten ez tari izango gehanik, ez behintzen modu ondi baten, orduan. Ez da bakarrik inaki eta inoa, inoa inaki, ez? Ez da hori, da, eta hemendik aurrera, nor kartzen du ardura, Ez, er, gu, ni zinegotzi nintzen, lezoko zinegotzia nintzen, eta bueno, e, hauteskunden emaitzaren ondorioz, ardura batzuk hartu nituen, nork jartzen du bere burua horrelako zerrenda batean, ez? Nik uste dut, bigarren horri egiten diotela, ematen diotela indar gehiago, ez? Ez da, soilik guri sortuko diguten kaltea, ze guri sortutako kaltearekin, bueno, ba, bate, bate baino gehiago igual ondo pasako du, baino ez dio zerrekarriko, Baina aurrera e, nork jartzen da, nork jartzen du bere burua, zerrenda batean, zinegotzi izateko, eta gaina hori e, lurraldeari kalterik txikiena sortzeko intentsioarekin horrelako azpigitura bat. Horrelakoa edo bestelakoa gelditzea, ez? Azkenean e, bueno, bete aipatzen dugu, azkenean ez da ez da hondakinen gaia, ez da errauste planta delako, deitu errauste planta, deitu supersur, deitu HTA, deitu jozu nahi duzun moduan, e, nahi duzun izena jarri, ez? Marra gorri batzu Azkenean hor, azpigitura batzu badira, beraiek estrategikoak edo estrategikotzat jotzen dituztenak, eta horiek ez ikutzeko edo ikutu ezin bilakatzeko, bueno, ba, horrelako pausu bat eman dute, ez? Azkenean gugandik lortuko dutena, berrogeita 46 milioi da azkeneko esan digutena, bueno, hasta urrutitik ere gerturatu ere egiten, ez? 46 milioi eurotara gu bizitza guztian lanean aritu ta ere, ez genuke, bueno, hori baino gehiago da, da e, guri eskarmentua eta urrengo koei ba, bueno, e, nor arduratzen da horrelako erabakiak hartzea. Ez? Eta sin bat egu kanpotik eta instituzioetetik ere sin bat egu zaigin, eta hartu horren ze gehatzen zaigu. Da hori esango nuke, ez gehatzen zaiguna da biletan jarretzea. Eh? Mm -hmm. Ez da ez bat eta ez beste, eta ez da ere esateko, ez da hori Baizik, eh, blindaje sozial hori ka, eh, gaitasune bat dago baita ere egiteko, eta gu edo beste edo zein aurri nolabait esateko ez ez hemen eraki politiko bat, eta herritarrak eh, e, babestu ditu hartu dituzte, eta beraz, hau ez dago onartzirik ez egiten hori lortzen baldin bada eta presio hori gu, e, nolabait gu juridiko izan arren behin bueltatzen bada presio sozial bat, hain zuzen ez ezke joko ara hauek apurten nahi zehat, eh? gai batzun inguruen, batzuk alde besti kontra, depende, baina joko ara baldin badie, ez? herritarren babesan arabeera kudeatzaik edo nolabait hartu eragun izituzen alak hartu berrituztela, zuak gaizate joko arau bai hoiek hausten. Mm -hmm. Eta nolabait menpeko harreman bat sortu nahi zute. Agintzen dutenak eta menpinon behar dutenak. Mm -hmm. Naiz eta ordezkariek izan. Mm -hmm. Hau da, ez ez nivel berdin jartzeko. Orduan, e, nolabait nik esango nideko horri demokrazia nolabaiteko e, modu bat erabat bat bihurrit biurrit, biurrit, edana era bat. Eta nolabait e, gu babestuta eta beste horrelako egoeratan babestuta, zen berdeguna da blindaje sozial bat, horrelako jokaerak E, baita ere, beha jentzako, zango nezake, koste bat izango izan dezakena eta, eta nolait atzea egingo lituzketena. Ezke bestela ez dago ez temuduik.